Eguerdion txorienetarrak eta ongi etorri gure etxera. Gaur, atzo asteazkena, errezeta tradizionalen eguna, gaur osteguna, pintxopote eguna, herri askotan, eta nire gaurko errezeta ez doa hortik. Ingut horrelako errezeta bitxi bat, goxua, oso goxua gehatzen dana, ni froga egin dut, eta izango dira horrelako alberginia bete batzuk, gaztarekin, eta erolako tomate saltza berezi batean jungo direnak. Orduan, printzipioz hemen ikuste dituzuen osagaiak ikusita, etxean aurkituko dituzuen osagaia dira gehienak, zai aldera eskaia hemen dauka freskoa, lehorrarekin indezakezue, baina beste guztiak gaztanbera, gazta, tomatea, alberginiak eskuragarri dituzue, eta honekin egingo du oso errezetako osoa, atzo ere egin ahal izango genuela, ze errezeta tradizionala da, baina gaurko gorde dudala, eta honekin ikusten dut, lehen errezeta moduan, politxo jungo dala saioa, eta honi gero bukaera on bat emango diogu, bigarren errezeta batekin, ez, Armintz? Zigor, gaur ikusten detenez, izango da egun nahiko osasuntxua, zenit nator errezeta batekin, izango dela entxalada bat. Ze oso gutxitan egiten ditute entsaladak. Orduan gaur esanet, gaur eguna iritsi da, gaur momentua da, eta gaur izango da egun osasuntxu bat. Entxalada epel bat izango da, nahiko berezia, kakia izango du, tomate txerriak ere izango ditu, eta entxalada jateko beste aukera berezi bat, momentu batean egingo deguna, eta oso goxoa gelitzen dana. Lagunok, hau da, txorienek gaur zuentzako ekarri duen eskaintza, eta adi, zeren lehen errezeta horrela joango da. Tipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarriko ditugu. Pipermina, eskaia bertara gehitu eta barazkiak erregozita daudenean, tomatea gehituko dugu, gero salda pixka bat eta urtziko du dena erregosten. Albergineak zerratan moztu, ahoa irekiko diogu, gero gazta betegarria egingo dugu eta horrekin alberginia bete egingo ditugu. Irinetik arrautzatik pasatu, frijitu eta tomate saltzan sartuko ditugu. 20 minutuz irakiten izan ondoren, atera eta gozatu. Orduan, asmoa da holako albergine bete batzuk egingo ditu, tomate saltza, zuek etxekoa nahi duzue etxekoa, baina nik orain ikutu ezberdin bat albakarekin, eskaiarekin, piperminarekin eta emango diot, eta betegarri moduan erabiliko ditugu. Gaztanbera, gero hemen daukat, idiazabal gazta ketua, eta ero holako gazta krematxua, berdin zain maskarponea, ero beste gazta krematxua pizkat dena biltzeko. Hau, arrautzat irinetik pasauta, tomate saltza berziontan, benetan zerbait goxua ingo gula. Orduan, lehen lana, kipula bat eta baratxuria txikitu, eta hemen erregosten txiki-txiki, segero ez dut birrinduko tomate saltza hau, txiki-txiki. Jarriko ditu. Zatitxokin izango da. Gaur egun pototan saltzen digutena artizau erara, etxeko erara. Eta euro erdi gehiago kobratuko dute, horrelako zerbait, baina, eta bestela etxean, tomate saltza batekin, moztu nahi duzu moduan, ez erotu, mesedez. Sondo. Zigor, ikusten dut, alberginiak kozinatu behar dituzula, gaurko egunarekin oso ondo datorkia, ze azala ikusten dut, kolore berezi hori daukana, eta gaur, martxoak 26, purpura eguna da, hau da, epilepsiari buruzko kontzientzia eguna, eta egun honen helburua da estigmei aurre egitea, inklusioa sustatzea eta epilepsia hobeto ulertzea, ze beharrezkoa da gaur egun jende hauei laguntzia. Danok, ez dakit danok, ero hainbat seguru inguruan entzun izan dugu, ezagunen bat, ondokoren bat, norbait olako eman izan diola eta esan, ni behin ikusi dute lagun bati eman zion eta ematen dizkio, eta ez da momentu beretan potentia da, eta horren inguruko kontzientzia hartzea, hori da. Eta, naiz eta sendabiderik ez duen arren, medikuen aholkuak edo behintzat jarraitu ezkero, behintzat tratamendu hori badago, ezta? Eta badakizu hauek dieta zitogenikoa erabiltzen dutena, zetogenikoa. Eta ze dieta hori? Dieta honek esaten duna da, gantz askoko edo ugariko dieta bat da, eta karbohidrato eta proteina gutxi sartu behar dira dieta honetan. Hau da, 4 gramo gantz eta proteina eta karbohidratoko bakoitzeko. Orduan, da dieta nahiko berezia,
pertsona hauek behintzat epilepsia kontrolpean izateko, baino da nahiko, berezia, beraz, norberak bere kabuz erabateko baino, noski hobeto izaten da normalian mediku edo nutrizionista baten aholkupean jarraitzea, ez da behintzat profesional bat gainean egotia edo behintzat jarraitzea, ez da errezeta ez da dieta bat ere erraza ondo eta zehatz-mehatz jarraitzeko, beraz, normalean ondo aholkatuta edo nutrizionista batek edo mediku baten esker jarraitzea, ez da? Olakotan nik legunean, beldurra emote dute batzukan, jendeak interneten sartzen da, eta olako zerbait entzuten dut eta interneten jarraituko dut. Eta legunean aldizkari batean, ikusi nuen anuntzio bat, nola galdu hilabetean 15 kilo. Hilabetean 15 kilo kentzea ez da osasuntxua. Baina hori nola saltzen dute, nola gertu alda komunikabide baten, ero ez da, interneteko horri batean zen, hori, albiste bat irakurtzen da, hori saltatzea izu. Hori ez da osasuntxua. Esate dute, segun nola zauden, astean bat kenduta ere asko dala. Orduan, pertsona bakoitza ezberdina, baina. Esaten dezuna, adibidez, dieta hau ere batzuk erabiltzen dute pisua galtzeko, baina horregatik esaten dut oso garrantzitsua dela, mediku batek aholkatu behar dizu, edo nutrizionista batek aholkatu beharko dizu, zezuk erabakitzen dezula horrelako zerbait egitea, bere arriskuk baditu, ze dieta honek egiten duna da, glukosa erredetze ordez, iten dezuna da, gantza erre. Horregatik dieta honek dauka gantz kopuru handia, ze sartzen zara, aber aurkitzen duten nola izena duen izenak, da dieta zetogenikoa, eta sartzen zera puntu batean non glukosa erre ordez zu hasten zara gantz hori erretzen. Horregatik handalka gantz kopuru handia errezeta honek. Niko, armintzen izan duela. Olako kasutan, beti profesional baten eskutan jarri zaitezte, eta haren gomendioak jarraitu. Nire gomendioa da, honi, pikante puntua botatzea. Nahi baduzue, gehitu aldiozu. Orduan, tomate saltza honi, hemen pipermin puntua botako diot, orain, eskaia adarra sartuko diot, baina gero, atere auken dingo dut, eta hemen utziko du, erregosten poliki. Bien bitartean, nik, behitu hau, guk egiten genduen, eta gure garaian Albert Giniak egiten genuenen zerbait egiten genizkionuan. Zuritu, baina zuritu atal bat. Bat bai, bat ez. Hau da kontu estetikoa bakarrik, Nik hau horan ikusita hori, arbitroak etortzen zaizkik honek, ez da egite, jokei izotzekoan erolakoan, ero garai batean futbolean behuztu tolan joteziela. Orduan, hau da kontu estetikoa bakarrik. Ingo dugu, alde bat bai, bat ez, bat holan txuri beltza, gaur futbolean hau zein izango zen, Juventus, dauke, bai. Juventus eta raia beltzak eta txuriak. Holan jungo naiz hau emosten, eta gero, xerretan moztuko ditut, eta hor, esango izute pixkate entzuteko, eta azalduko izuen nola ingo dugun, betegarrekin nola beteko ditut. Orduan, tomate saltza egiten, eta bien bitartean nik, Albert Giniak txukuntzan. Ez da? Gero ikusten ere gaztan bera erabili behar duzula, ez da? Bai, betegarri moduan. Badakizu, nion izan Elizondo aldean, eta bertan, junitzen, dagoenean bonboneko programa grabatzira, eta bertan gaztan bera bat egin gendun, baina beraiek gaztan bera ez diote deitzen gaztan bera honi. Hau da, rekeson, ez da? Beraiek gaztan bera deitzen diote mamierreari. Bai. Berezitasun hori batzen, eta baientzako gaztan bera da hori, beraien mami erre berezi hori. Eta jende asko gero gaztan bera hartzen eta olako eta makarrik rikota. Eta ez, rikota bada gaztan bera bat, baina Euskal Herrian ere badaukagu gaztan bera. Gure gaztan bera. Hori da, orduan, nik ezautu nuen gaztan bera, dietista jarri zidan, kirola iten nuenean, gozaltzeko gustatzen zitzaidan, hau Burgoserako gazta, eta bera gaztan bera jarri zidan, ze koipe gutxiago dago garainik. Ostra. Egia da, gaztan berak, esaten duen, zigarrak esan duen bezala, ez da gazta fresko bat, non proteina asko ditun, eta gaina kaloria gutxi, orduan, kirola egiteko, edo zein dietan sartzeko, oso aproposa.
Gainera, gauza pilo batekin joan daiteke gaztan bera, hau da, kasu honetan albergineekin, edozein barazkiekin, gero gozarietan ebai tostada batian edo gozo puntu horri ere eman diezaiokezue, mermeladarekin, fruta ezberdinekin, entxaladentako ere balioko luke oso ondo, pastantzako, hau da, 1000 gauzentzako balioko luke, aragiarentzako, arraiarentzako, edo zerentzako, ez da? Nik osaltzeko hartzen dut ogitxi gortu baten gainean marmelada pixka batekin. Eta marmelada da nire ordungo dietista enteratuko bazan. Marmelada jartzen niola. Esan, ez da? Ez. Nutrizionista hori ezen niola. Ez, armitz, hau bakarriko lan, hau, izebak esatu zen modun, hori gaixuen gaztaile da. Hori ez da, ere, ez da. Egia da zerbaitekin, o pizza batean, adibidez. Pizza batian, Hori da, saltxitxa eta txoixo eta urdai espiko pixkat onduan daukala, ostondo geratzen da, ostondo geratzen. Bueno, betegarri armitz, gaztan bera, gazta krematxua, holako nortasun handiko gazta bat, nik asu hondan, ekarri dut, Idiazabal gazta ketu bat, ondo lehortu ikusten duzue, hau potentea dala, eta hau, birrinduko diogu, nahi izan ezkerolako parmako gazta bat, hori ere, erabili aldu. Eta, gero botako izkigu, oliba beltzak eta albaka. Eta hori izango da, gero, hemen betegarri moduan erabiliko dula. Iritsiko da, ikusiko duzue, itxura berezi hartuko du, honek gure betegarri honek. Orduan, gazta birrinduko diot, eta gero olibak, albaka, ze sortea daukegu hemen Euskal Herrin gure gastronomian, ze danatati daukegu. Daukegu aragi ona arraina, baina baita ere ikusten dezuen bezala gazta honak, ezta? Hemen Idiazabaleko gazta, denak ezagutuko duzu, kasu honetan ketuta, bertan bertako baserrietan eta ketzen dena, hau da, ez dute ze kasu batzuetan gaztetan botatzen diote, ke zaporia daukean hauts moduko, kasu hauetan ez, kasu hauetan gazta ketzen da bertan. Kearekin, ke naturalarekin, eta zapore, gaztak dauken zapore hori, kea naturala da, zaporia naturala da, gazta naturala da, eta hemen behintzat kriston sortea dakeu, gure gastronomian egia esan gure hemen inguruko herritan daukegu kriston sortea daukegun produktukin, ez da? Eta ikusi dezakezue, gazta ez bakarrik postretan erabili dezakegula, baizik eta, lehenengo platera, bigarrena, hori, pizzetan, barazkietan, edo 1000 historietan erabili dezakegula. Oin, hemen lortuko duna berriro, eta hola nik baliatuko dut, lehen aztuen egin zaite kolore bat zade, hemen Juventus esan du, baina hemen beltza eta txuria daukagu, Real Unionen bezalako koloria. Bai, holakotan ekipokoak horri zate ditut, dana gu, egia da, futbola, ni oso Juventus alean nintzen, oso Juventus alean nintzen, garai batian, eta horretik aipatu du, baina, Real Union ere, ekipo oso ona da bakiu, eta bertakoa da. Etxeaka, ez da, etxeaka. Bai. Hemen, txikitu ditugu olibak, esan dako, oin betegarri egiten ari gara, eta albaka botako diot, eta betegarria esaten nahi nahi zebeira. Gero, Armintz, nik ez da izu gaztea zara. Bueno, a ver, gero ez da gutxio, Eta egunak pasatzen digoazen bitartean, oain dikan eta gutxio. Baina oain dikan gaztean ez. Komeko koza ez da ezagutu zen duen. Pac-Man eusto zara inglesez. Bueno, bain goitu olako xerra lodi batzuk. Xerra hauek gero hartuko ditu. Eta ia beraino moztuko ditu. Eta asmoa da, gazta betegarri honekin hau betetzea, gero irinetik eta arrautzatik pasa, eta frigitzea. Eta honek ez esan, hau komeko da. Bolatxoa jaten, ero mamuak agertzen zienan, mamuak zien janik ez itxurten, eta zehur, ni penetan, horrela ikuste dut, eta eguneko badakit, eta ezagutu nun jokua, eta jolastu nun ni joku horretan ez pentsa hemen. Zu bakarri jokatu dezunik, nik ere jokatu nuen, eta badakiz hor bazegoen gainera pilula batzuk bezala, podere pilula. Zu jate balen bazenun, zu kaltzen duen mamua jan. Bai, ondo. Podere hori aldatu egiten zan, eta irakurtzen egon naiz pixkat historia aber nondikan sortu zen Pac-Man jokoa, eta zuk badakizu nondikan datorren izen hori? Pac-Man. Japonian
pak hori dator, Japonian erabiltzen duten, onomatopeia batetikan dala paki-paki, eta beraiek hori erabiltzen dute jaterako garaian, paki-paki. Eta horregatikan da Pac-Man, jaten, jaten joaten delako, eta horregatikan dator izen hori. Osa, gure hemen zer izango zen? Ñam-man. Ñam-ñam, adibidez. Ñam-man. Guk asmatuko bagenun joko hori ñam-man izanako luke. Eta ondoren, nola da, protagonista jaten dijoan, Borobi hori, ahoarekin, ero bai. Bakizu nola bururatu zitzaion hori? Nola? Forma hori? Nola? Afaltzen zegoenean bere lagunekin ikusi zuen, ze pentsatzen duzu? Ikusi zuela eta bururatu zitzaiola hori sortzea. Ze izan leike? Gazta batez. Izan leike, adibidez, gazta bati zati hori. Ez? Beste elikagai edo beste produktu bat da. Antzekoa edo, da borobila eta zati bat falta zitzaion. Pastela. Pizza bat. Eta gaina bitu aipatzen zuzela pizzak, Badira. Pizza bat ikusi zuenean eta zati hori falta zitzaionean bururatu zitzaion, joko hau. Hortik aldatu. Egia da, guk garai batean ezagutu gendun, guk zan, 25 peseta sartu, eta zan, tabernetan egoten zan joku hau. Tragaperra zara den bezala, olako, guk bideo ni lehen jolasetara eta jolastu izan duguna, olakoetan jolastu izan dugu, gero etorri ziren makinitak, Donkey Kong eta horrelakoak, eta hau izan zen aurrena, eta joan behar zinen, tabernetak, gurasoak orduan, tabernetan asko goten ziren, gaur baino gehiago, eta gu bitartean, mosto batekin, sartzen gintuzten, 25 peseta, eta mosto bat, eta antxe jolasten horrekin. Ni egizan, enaiz izan inoiz olako joku zalea, oso ez dizkian gustatzen, baina jolastu izan dut, Orduan, ni hemen, nire Pac-Manak eiken jungo naiz. Ñam-manak. Eta gero, betegarria ikusi duzu, piper beltza bota diot, albaka bota diot, hemen gero, 3 gaztak eta oliba beltzak, eta honekin beteko du. Honi, tomatea gehitu diot, eta urtsuago geratzeko saltza bat izango basan moduan, salda gehituko diogu, eta utziko dugu hemen, poliki erregosten. Da gero izango da hauek oin jungo naiz betetzen, irinetik arrautzati pasatu, frigitu, sartei batean, eta hemen bukatuko ditugu. Orduan, ni hemen ni gogoratzen ez lehen da biziko mugikorra izan nuenean, ez genezkan gaur egun dazkagun internetan sartzeko aukera hori eta hori dena, eta genezkan jokotan goazen ez, Pac-Man hau zegoela, gero zegoen Snake, hau da, sugea, batzen dara sugearekin zigoazen, gero zeta luzea egiten, hori ere gogoratzen naiz, eta... Gero zegoen bat, martzianitoena tiro egiten zen niola, egazkin batetik, martzianitoek geisten etortzen ziren, eta arei tiro egiten dutzen zuen da, eta eroia Tetris etorri zen, da Tetrisa bai izan zala, ni Tetris salea bai izan naiz, onartzen dut, besteak ez, baina Tetrisa bai salea izan naizela, eta, klasean eskolan eta zeuz, zaten ikastolan jendeak Donkey Kong eta holakoak, usten zigutenean jolasten gendu pixka, baina, Egia da, horretan bakarrik ibiltze ginela, ni bintzan mugikorra neukanen gaztean nintzanen hori, eta perdidak egiteko bai. Hau da, deitu eta momentuan itzali. Hartu aurretik gaina, horrela ibiltze ginen. Armintz, baina nire aukerrego izan zen. Ni neska bat, guk telefona geneukan, eta neska batekin ateatzen hasi, deitu bere etxera, etzenekin etxean egoten mazan, aita gero makartu tut. Eta hori zenbat aldiz moztu ote dudan, ez da itor bestaldean egon da, igual, guraso emat, baina ni hortan, leire dago, norzera klaseko lagun bat. Bai, baina nor, Aitor. Beste izen bat, ez, ez dakit bazeuzkaten holan potereak bestaldean nor zegoen ikusteko, baina norbait gorri egon gozala zion. Seguru nabaritzen zuela. Guk beti gelditzeko edo lagunak, kuadrillak, itegen duna zan, deitu batei, kuadrillako bati, eta horrek hartzen zunen, esan behartzen dion, besteari deitzeko. Orduan, pertsona batek denai deitu ordez, esaten ziren, nik zuri deitzen ditut, zuk berai deitu, eta ez dakit oin, pentsatzen, zertarako egiten den hori, ze beti egunero gelditzen ginen, ordu berdinean, toki berdinean.
Orduan, deitu berdina esateko, baiak izu triangulon, atxaldeko lauterritan. Esa iozu honei. Eta esaten du baina, egunero, Arminz, garai batean, ez zegoen telefonorik, ez zegoen ubikazio hori bidaltzea, eta Durangon ateatzen ginen, eta bagain egin taberna baten ez bazauden bestean dela. Eta ez bazauden bestean, da bestela parkean, bestela, eta ja hori kontrolatu egiten gendon. Bueno, hemen ikuste dituzo, nola ingo ditugun. Horrela, beteko ditugu, irinetik, arrautza irabiatutik pasa, eta ero frigitu ingo ditugu. Bale, orduan utzi guzuen nire holan batzu betetzen, frigitzen jungo naiz, eta gero saltza hontan sartuko ditugu, eta hori irekin aldi bat eman dira, horrela ikusita, eta betegarria gu gaztera bila dugu. Baina aragi xeatuarekin ni alduzue, ero otutzen zaizuen, edo zerekin. Mointxe gatoz. Eta zu barrura. Lagunok, bueltan gaude, eta ikusi zuen, bete ditugu, irinetik pasatu, arrautzatik, hau da, arrautzestatzen ari gara, eta oliotan frigitzen. Hauek, gordinak geratzen dira oraindik, ez daude ondo egin da, Bakarrik olako urre kolorea emango dio, baina gero tomate saltzan bukatuko ditu. Hor bai izan behar ditu beste 10-15 minutu taparekin egiten, Zondo. Itxuraia behintzat, atzen dikoa, Bai. Gure tomate saltxare bai, pixka bat utzi dugu, lurruntzen lur guztia, zapore guztia hor bertan kontzentratzen, eta gure platera itxura hartzen ari da. Pizkanaka, bai. Zigor, zuk badakizu, badagoela gazta bat munduan UNESCO saria jaso duena? Suitzarra, frantsesa, euskalduna? Euskalduna esan beharko genuke, baino kasu honetan ez da euskalduna, brasildarra da. Bai, zera. Brasildarra da, eta Minas Gerais estatuko gazta tradizionala da, eta izena du Queijo Minas. Sari hau jaso du, eta ez gaztaren gatik bakarrik, hau da, gaztaren zaporea, tekstura gatikan, baizik eta atzean dagoen edo gazta hori egiteko erabili diren teknikaren gatik, ze oso aintzinakoak dira, hau da, Portugaleko koloniak iritsi zirenean, bertara, teknika hauek erabiltzen zituzten. Nik bitxia ez norbaitik gazta hitz egiten galdetzen baizuete, hori etortzen zaizkizu, Suitza, Frantzia, holan herrialde gaztagileenak ero horiek izaten dira, baina Brasildik horre hartu eta holako bertakoa izatea UNESCO saria jasotzen duen gazta, bitxia iruditzen beste herrialde batzuk hartzen dituz holan, gaztagileena moduan, baina, Brasilen ere badukate kultura, eta nik entzun daukate, eskualde hori behiak pila dauzkatela, kriston esne ekoizpena handia dola, eta famatu dariela bertako esnekiak, Eta pingo legamia erabiltzen dute gazta hauek egiteko hori. Hemen, kasu batzuetan era naturalean edo bertako legamia erabiltzen dute, bertan erabiltzen dutenak pingo legamia izena du. Hau da, nik behintzat ez dut ezagutzen, eta segura aski legamia hori hartuta eta beste produktu batzuekin nahastuta zer ateratzen den. Igual egin dituzte proba batzuk, ez dakite, baina kuriosidade moduan. Oin nik apuntatu behar dut, Eta ziur gaur egun gazta hori lortzea badagoela hemen. Nik ez da, interneten sartu ezkero, Queijo Minas erosozuaz, mehazetakoa, Hori da. Minas. Nik ez da ondo kalkulu egin dudan, baina ekusten duzuen moduan ez sartzen, honi orain tapa jarriko diogu, eta esan dakoa, alberginia hauek egitea falta da, Guk hemen indituguna da, gorritu pixkat, baina oraindik ondo egin gabe. Tapa jarri, eta bi aukera dauzkau. Hemen, poliki izan, ero bestela, hau guk labean ere sartzea badago, 10-15 minutuko irakinaldi bat emango diogu, hauek beste txanda batean sartuko ditut, eta gero etorriko gara, gure gaurko lehenengo errezeta dastatzera. Armin, nik gaur inspiratuta etorren naiz, eta, honek ere ez dauka Pac-Man itxura hona. Lapikoak honekin holan irekita, balagunok, hemen, seguru etxian gelditu zaiela Pac-Man aurpegia irikita egin dezun errezetarekin. Egia, beraiek, seguru batek baino gehiago jolastuko zuela joku horretara, eta, lantaldeko batek eman digu moldaketa bat errezeta honetarako. Alberginea erabili beharrean,
bera gomendatu du Xolomo, bi pusketa hartu Xolomoa, gero Gaztanbera eta betegarri berdina, Xolomoa berriro irinetik, arrautzatik pasatu eta ona sartu. Nire benetan konbentzitu du nau. Ez dauka itxura txarra, baina hau beste aukera bada, eta zuek ikusiko duzue. Bere alde hona dauke, honak osasuntxugoa dala, veganoa ere, ezta? Orduan, danetako. Mundu guztiarentzako. Baina, baten presioan bi eman dizkigu. Eman diegu aukera, nola inalduten, beste modu batera, errezeta hau. Eta guk gaur albergin erabili dugu, baina kuiatxoarekin ere errezeta hau egin dezakezu. Perrez ilzeatu pixka gainetik. Eta listo. Eta kolore eta zaporia. Hemen daukazue gure alberginia Gaztanberaz betea. Itxoin, hemen daukagu nahi urrengo errezeta prestateratzeko, hau nik azkenean labean sartu du golpetxoa, labean askoz hobeto berotzen da. Orduan hori egiten duzuenean, gogoratu trapuarekin heltzea, eta orain dastatzeko. Ja pixka bat temperatura jetxi da plateran, ezta? Zer ikusiet irakiten zegoela, ezta? Bueno. Aurrera. Guk hemen platera kanpoan dauzkau, eta ostu iten da, jatetxeta makizu daukagula mai beroa, oro deitzen dana, eta han platerak beroan daude. Erbentze, eman? Venga. Gonbidatu horrena. Gure amak esan zian, zu ezitzen hasi probatzen lehenengo, beti ondokoak. Beti ondokoak. Zu prestatu eskero ez. Bale, ba. Venga. Kasi dugu. Zenuen hori asmatuko ni erretzeko, eta ikusten behar maduzu beroa da hola. Ez. Alez, hau probatu behar oso. Benetan oso ona dago. Ni, hau gure etxean, bitu, hau, etxekoek ere, etxeko txikiak, eta nahi izan ezkero urdai azpiko pixka sartu aldio zuen, aukera bada beste bat, baina ez hor, zuen nahi zuen froga. Dena azkenian ez da beti berdina izan behar. Ensaladak, letxuga eta tomatenak ez diezeltan izan behar bakarrik. Gaurko entxalada bezalaxe hori da. Eta gaurko entxalada berezia izango da entxalada epela bat, zartailean egingo dut, eta, supermerkatuan aurkitu ditudan, osagai batzuekin egingo dugun errezeta horrelaxe dijoa. Kakia eta tomate txerriak zartailetik pasa. Bestetik, pistatxoak txigortu eta ozpin berezia egiteko limoizukua, laranjazukua, eztia eta oliba olioa ondo nahastu. Amaitzeko dena plateratu. Bueno, jarrai dezakegu. Originala, nondik ataro zuen errezeta hau? Bida, errezeta hau erakutsi zidan Bea da lehengo urtean Masterchefen bigarren gelditu zana, eta nik lehenagotikan ezagutu nun, batzutan juten gara feria batzueta eta horrela saltzea, ez gure bezeroi, baizik eta da profesionalentzako feria batzuk, hau da dendak dituztenak edo supermerkatuak dituztenak edo berta joaten dira osagaiak erostia edo produktuak erostia, eta bertan ezagutu nun behaz, berak gaztak saltzen zitun, eta hor koinziditu genuen duela ja urte deixente, harremana izan genuen, eta justu esan ziten, urrengo urten, duela ja 2 urte esan ziten, urrengo urten, Masterchefenen atiako naiz, eta lehengo urten bigarren gelditu zen, eta sare sozialetan errezeta pilo bat igotzen ditu, eta hau da, hauetako bat, nik pixka bat nere ganatu egin dut, eta kakiarekin egin dut, pixka ez berdina izango da, baina, kasu honetan bere omenez. Orduan, hasteko, zartai batian pixat olioa beroa jarriko dut, eta ingo detena da lehen da bizi kakiak pasa alde batetik bestetikan, eta gero txerriak. Oso ondo, bikain. Nik, txerri tomateen inguruan erabili izan ditugu hemen, eta ikertzen ibili naiz pixkat hor jatorria, eta jatorria suposatzen duzu, denok badakizue, Hego Ameriketatik datoz, gaina Andeetatik, eta, txerri tomateak ikusi alditugu, normalenak hemen gorriak izaten dira, baina ikusten ditugu daude horiak, beltzak, ze kolore esan beste bat, beste txuriak ere badaude, eta, hasieran dana berdea dira, baina gero hartzen dute, bukaeran izango duten tomatea. Tamainak ere askotarikoa daude, txikiagoak, handiagoak eta bakizue niko tomate gozoak dira. Gaur egun jaten dugun kaki, txerri tomate hau, parkatu kaki ez?
Bueno, hauek, nik enekiena da, hau da, varietate bat, 1970 hamarkadan, baza honor, erresuma batuko, olako supermerkatu kate handi bat, eta hariek, orduan kakiak ezien ikusten, eta nahi zioten, gozatu nahi zituzten. Zaporea orduan niko bingatza ero pixkat azidoa zan, era nahi zuten zerbait berri, ez? Orduan hartu zituzten bertako nekazari batzuk, eta ero Jerusaleneko olako laborategi bat, eta lanean jarri zituzten, eta haiek atera zituzten, Jerusalenetik esaten da, atera zala, gaur egun jaten ditun tomate txerrien asia olelengo hibridoero han sortu zutela. Eta gaur egun, mundu guztian ezagutzen ditugu, hainbat eta hainbat errezetakuk hemen erabili izan dugu, eta bakarrik ez entzaladan, armintzek gaur egun duen epela bebai, inaldo zuen tomate saltza bat iteko ere zoragarri nik balkoian, behin jarri politiak eratzen da, eta ateratzen dira, txerriak ateratzen dira, bi guztan nahiko errexagoa direla, ez da, tomatia hundiak ateratzea baino, Baizu, ni balkoien jarri nunan txerri bat ateratzen zaiten. Nik txerri ikusten duan etortzen zait, bakizu zen da honek nola da, bonsaiak. Bonsaiak? Zuaitz, nahi dut ezak burura etortzen zait. Eta horrek, Santorini, uartean, Grezian, 2013-tik badaukate bertako tomatearen izendapen bat, eta da txerri tomate bat. Eta beraien esaten dute, beraiena da bertakoa dela, eta esaten da, han txikiak ateratzen direla, ze hango klima eta neko lehorra dalako, eta gero gogorra dalako, hango tomateak, txikiak eta oso gozoak ateratzen omen dira. Eta badaukate, beraien txerri tomatea, izena da Tomataki Santarini. Holako, saltari jungo gara, larun igandean Bilbora korrika denok, hori, Baina hau edie, Tomataki Saltini, baina ez da, Duarte horretan egoteko aukera izan duzuen? Ni izan naiz, eta, egia esan, harrituta gelditu nintzen, zeon jendeakin. Zegia da, sare sozialetan ikusten ditxeula toki batzuk, eta esaten duzu, ze politxa, eta... Baina gero, aiatzea, iristezea toki horreta, eta benetan esaten dizuete, baina harrituta zion jende ugarikin. Ezin gendu ia pasa kalentatik, dena zion bete-bete eta mundu guztia bere emazteari eta horrela ezkontzeko eskaintze, toki guztitan, Toki guztitan eta jende pilo bat. Eta daukaten irudia hoixe da, Santorinin. Pilo bat jende. Ingen duen Inigo gure jefiak. Kamara txiloko zanean da jukinen, eta olako leku turistiko bat grabatu genduen, ez? Eta ingen duen argazki trampa bat, ni harri baten gainean, atzean holandana, olako urjauzi poli bat, eta etzan ezer ikusten da. Gero jarri genduen, sare sozialetan ikusten dana, eta gero atera zuen argazki bat, zabal bat, inguru guztia dana jendez beteta. Eta, iara behar toki guztitara juteko, ez da izan, nik olako tokiak zaizki gustatzen. Gu gaurten ezautu genuen, Gabonetan jukinen, hor badao Kantabriako herri bat oso famatua dana, Gabonetako argiak eta jartzen dituztenako da, gu azkeneko orduan jukinen da, ondo, lasei, gauean jukinelako, baina egunean zehar esan zidaten, horrela. Ezin da egon, ezin da egon, ezin dezula ikusi ezer. Ni gauzatzuk hain bihartzen direnean hain famatu eta... Edo jun behar da, edo oso goiz, edo oso berandu, edo igual momentu batzuetan jendia ez dan juten, baina zuk nahi dezu ere jun, ordu horietan ez da jendia juten dan ordu horien gatik, igual guzkia sartzen ari dalako, edo... Bueno, eta normalen gertatzen dana da, ez da, azkenen denak nahi dugu edo abuztuan edo uztailean oporrak hartu, toki politxetara joan, eta azkenen mundu guztia bertan alkitzen gara. Baina, bueno, oantxe egiten ari nahi izena da, ikusten duzu, tomatiak zartagitikan pasa, hemen egin detena da kakiak ere pasa, orduan izango da entxalada epel bat. Entxalada epel bat, bale? Orduan, bueno, hemen eta horrek ozpinolio berezi badauka, ez? Orduan, ozpinolio hori egiteko, etxendazketen osagaiekin era oso errez batean egin dut, dala, eztia, limoi zukua, laranja zukua eta olioa. Dena ondo nahastu eta gainetikan. Eta gero hemen ingo detena da, txigortu gure pistatxoak. Baina, bueno, pistatxoak ez balma dituzue, nahi balma dituzue anakardoak edo almendrak, urrak, etxen dazkezuen fruitu lehorre bat, balioko luke. Bale, oso ondo.
Bueno, poliki-poliki juten dana olako tokietan ibiltzen da, poliki-poliki heltzeko behar duena da, bueno, guk gaur egun hemen daukagun kakia, ez? Nik kakiak, lehen garai batean danok ezagutu genituen kakia jaten zira, oso ondo helduta zeudenean, gozo-gozoa, bigunak, gaur egun kakian, gure dendetan da, eta fruta dendetan da aurkitzeko bi eratakoak. Hauek, heldutakoak, eta ero badago beste barietate bat ateratzen dana, eta hauek gogorxa hojan aldea, egia da, ni lehen probatu dut kaki hauetakoak, eta musika horreitzen dit, melokotoia etorri zaitolan dastatzean, bai testuragatik, eta bai zapore pixkatolan gozoatik, nahiko musikan antza hartu diot, eta horrek ere erabili alditu, baina bestela, segun ze erabilpenen eman behar diozun, zandakoak, bi eratakoak, eta hauek gogorragoa diren kakiak ere, hauek utzi aldituzu ondo heltzen, eta azkenean, bakizue kakia dela fruta bat, berez ez dela fruitua, dela, nola deitzen zaie, beste modu baten deitzen zaiela, baina, ez zait etorriko horrein. Gu fruta bezala erabiltzen ditugu, fruta moduan, baina beste modu baten deitzen zaie. Eta ondo helduta jaten, ez da fruta bat, da baia bat. Eta, esan dagoa, badaude batzu, honek hemengoa betikoak, lehorra moduan da, ez da honean ondo helduta da, astringentero esaten dana. Eta guretzako beti izan hauek txinako laranjak. Asiati datoz. Orduan guretzako, guk itxura hartzen genuen txinako laranjak, eta nik nekien oso nagusi izan arte jaten zienik ere. Egia da, kasu honetan kakia erabili detela, pixka bat fruita aldatzeagatik, ez? Egia normalian, igual, edo melokotoia erabili denezake, edo udaren bat, sagarraren bat, baina, hortikan pixka bat ateatzeko ez da, esan dut, ostra, supermerkatua junitzen eta kakia ikusi nuen eta esan dut. Haizu, kakiarekin ere, egin daitezke gauza ezberdinak, kasu honetan entxalada bat, eta erabilera ezberdin bat emateagatikan, bida. Oso ondo. Beraz, hementxe, laranja zukua botata, limoi zukua botata, ozpina, eta dugun oliba oliorik, oberena, ezta? Men barrura, dena ondo nastu, eta hau izango da gure oliba ozpina. Eta gero hor daukagu, mozzarella, ero burrata ekarri duzu, zer da hori? Mozzarella, ez? Ez, burrata. Burrata ekarri dut. Mozzarellarekin ere, balioko luke, noski, nahi gehiago usatzen zait burrata bat. Barrotikan, irikitzen dezunen eta barrun aurkitzen dezunen stracciatella moduko hori gazta hori dena irikitzen danen, nik nahiago dut, eta burrata edo mozzarellan arte ni beti burratarekin gelditzen naiz. Kasu honetan ere burrata ekarri dut. Oso ondo. Burrata gainera dakizu, burratak mozzarella ere badaukala, kanpoko geruza mozzarella da, barrukoa egiteko erabiltzen diren ariak ere mozzarella da, eta krema gehitzen diote, eta horreitik krematxu geratzen da, orduan, era batera biak hartuko, burretarekin biak hartzen dituzu. Hori da. Orduan, iruditzen bali mazaizu, gure entxalada, pixkanaka, ingo detena da, platereratu. Orduan, plater bat hartuko dut, hola, plater politx bat daukaguna entxalada bat egiteko, bida. Egokia, brabosa. Bia, entxalada hementxe jungo da. Ta letxuga geituta ekarriko duzu. Letxuga hementxe sartuta. Ze ondo. Behin emendazketenen platerak, ingo detena da, osagaiak, jarri. Vale. Alik eta politxen jarri, eta listo. Orduan gure kaki zatiak. Hemen bakoitzak bere artista zena erakutsi dezala. Hori da. Laguno, nik bukatuko zaio ero, igandean bukatzen da zerbaitekin, korrika, milaka eta milaka euskaldun izan gara, milaka kilometrotan Euskal Herrian zehar korrika, eta igande hontan bukatzen da, igande hontan jakingo du, azkenean testigo horretan zer jartzen duen, bakizu irekitzen dela testigo inork ez daki, zer jartzen duen, eta norbaitekan irakurriko digu, eta kriston festa egingo dela horre Bilbon. Guk, junbardu, gaina ingo dara, gure herritik pasatzen die gaueko ordu bat erdietan. Abadinotik, aurten berandu, baina, umeak esnatuko ditugu, bertan izango gara korrikan, jaira ere jungo gara, eta,
jai handi honi bukaera emango dio igandean behar duen moduan. Teno korrika eta euskararen alde eta noski, euskaraz hitz egiten, zedes. Oie, Tolosatikan pasatzen nire ibili nintzen pare bat, kilometro pare bat ez, desente egin nitun, 5 kilometro ingo nitun, eta ez da ritmo lasaia, esan un, ostra. Hor egia da. Hor ritmoa zeon. Askotan egia da, segun nok hartzen duen testigu herri barruetan da oso poliki juten dela, gero jente helduak hartzen badu, umen batek hartzen badu, poliki doa, gero gauak aprobetsatzen dituzte topera joateko, azkenean denbora errekuperatu behar da, eta gauetan, horre 4 ero ateratzen dira, tartean, eta horre... Hor jartzen duzu ritmoa, eta gaina esaten digun, venga, ekipo, ritmoa sortu behar da, eta batzuk atzean da, venga, hemen helduak ere bagaudela! Eta oso giro politia. Ba, ikusten ez du, pistatxoa gehitu dizkiot, urdaiazpikoa gehitu diot, albaka freskuare gehitu diot, gure ospin berezia ere tako diot. Hori da. Ondo nahastu. Eta beti esaten duguna, entsalada bakarrik ez dira letxuga eta tomatianak. Ez. Entsalada berezia, esan dugu, kasu honetan, gure letxua platerian da hola. Egia da osto, igual letxua osto batzu ere, ondo etorriko liokelak, Baina, bueno. Eta amaitzeko gure burrata gainetikan jarriko dio da. Hortxe, tengo dena da orain, ireki. Hortxe ireki, vale? Sei txura. Ni prez nago, Armin? Entxalada hau bai ez da? Entxalada. Pixka gainetikan botako diot zateko ere. Hau ensalada, hau lehenengo moduan, bigarren moduan. Aurkeztu. Bueno, ikusten dezuenez, hau nere entxalada berezia. Bueno, entxalada hau bai, ez da? Ez dakidana, karo, holakoetan esaten da, pixka lanetik hartu, ezin eskoa da. Hemen pixka lanetik hartzea, baina bitu, kakia, burrata, eta tomatea sartu behar, baina... Gauza gehiagi, pistatxo pixka bate bai, ez da? Ez dit, ematen. Honek beste belzdunak esan dit urdaiazpiko esekutzeko. Oso ona. Gozoa, gazia, ikutu hauek, eta ospinoli honekin, benetan oso ona geratzen dela. Freskua. Bai. Eta honekin gaurkoa bukatu ditu, bihar asteari agurra emango ditu, famatu baten bideoarekin, eta beraz bakizu estuek eman izan, eta guak. Agur.